Persoa deri maite korrena, guzti hori emateko. Bueno, gaurkoan gauza badaukagu azpimarratzeko EH Bildutik, eta da, gaur hainbat eta hainbat herrietan ariketa demokratiko bat egingo da, normaltasun guztiarekin, baketsuki, jendeak badu konbokatoria bat gaur, bere etorkizunari buruz bere iritzia emateko, eta nik uste dut honek pedagogia nahikoa egiten du, eta egiten dula etorkizunari begiraz. Guk uste dugu etorkizunean ere, herriak behar duela erabakiak hartu, ez bakarrik independentziaren inguruan bai ero ez, baizik eta bere bizitza ekonomiko, sozial eta kulturalen inguruan ere bai. Demokrazia azkenean, batzuk esaten baldin badut ere legearen errespetua dela, guretzat demokrazia da herriak erabakitzen duen errespetatzea. Eta beraz, gaur halako ariketa bat egiten dugu eta jendea animatzen dugu, baiezkoan ero ezezkoan egon parte hartzera. Gaur, egun handia da, euskal herritar askok eta askok gure etorkizunari buruzko iritzia emango dugulako, eta nik ez dakar sekretori, nik estado independente baten aldeko bozka.